Askotan esan dut, Aralar ez da ondo saltzen den produktu bat. Aralar da eskari sozial bati erantzuten dion proiektu bat. Nola bizi duzu momentu dela politika? Bueno, nik bizi dut beti bezala. Gertatzen dena da, hauteskunde hauek eman digutela aukera gehiago asaltzeko gure proiektua zein den eta gure planteamentuak zein diren. Aralarrek euskara hutsean funtzionatuko du, orain arte egin duen bezala, Eusko Legebiltzarrean. Gure euskara delako. Hasteko hori, bai Alderdi Popularrak eta bai Alderdi Sozialistak, bereien paktu, aukera bazuten gutxienez beste errespetu batekin tratatzeko euskara eta euskaldunok, eta ez dute egin. Eta hau da beste bat, bitxia. Patxi Lópezek lehendakaritzara helduko dela ilegalizazioaren ondotik, eta ez gizartea aldatu delako, gizartea gehiengo abertzale izaten jarraitzen du. Zure ustez zergatik egin du aukera hau Besi Euskadiko Ezkerrak? Nik bere hitzekin erantzungo dizut. Bestela, suizidio batean aurkituko lirakelako. Hainbeste aldiz, nolabait aldaketa saldu duten momentu honetan, eta aldaketa gehien basan EAJ oposiziora bidaltzea saldu duten modu honetan, ikusten zuten bere hauteslegoaren zati handi batek ikusita 38 batzen zituztela, ez zietela barkatuko saiakera hori egiten ez bazuten. PPk ez dio hemen babesak kenduko. PPrentzat esan dizut lehen, hau estatuko kontua da, es un razón de estado deitzen dena erderaz. Hau ez dio babesik kenduko hemen, egingo diona agian, hori bai posiblea da beste gauza batzuk eskatu. Eta eskatzen Arabako Diputazioa, Getxoko alkatetza, orain sozialistek esatzen dute, gero egoera ahulago batean baleude gertaleike hori, gero eta harrapatuago egongo dela Patxi López bai, baina nik uste hori berak ere badakiela. Eta hala ere egin dute apostua. Baina ez dut usten, eta horigatik esaten dizun hasieratik, gertatu estatuan, hemen gobernu hau egingo da gero eta lotuago egon PPrekin. Baina ez da bertan mereriko. Eta egoera horretan PNVk ez dio babestuko. Ez gaitezen abertzaleok lasaitu esan ez, gai hau 2 urte irango ez. Hau paktu estrategikoa da. Kostatu zaie lehenengo 30 urte, bestetik arauak aldatu behar izan dituzte heltzeko. Eta heldu direnean, saiatuko dira, alduten guztia egiten horri eusteko. Nafarroan egin duten bezala. Nafarroa bai sortu zen, eta irauli zuen egoera. Bira, Nafarroan aldaketa iragarri zuen kandidatua berak ere dimititu egin behar izan zuen. Herri anitz batean bizi gara, eta herri anitz honetan abertzaletasuna bizitzeko ere modu desberdinak daude, eta nik uste dut bat egiten gaituenetan elkarrekin jarduteko gaitasuna gehiago landu behar dugula herri honetan. Gauza ez da berdintzuen arteko elkarlanean oinarritzea, gauza da desberdin pentsatzen dugunon artean elkarlan egitea, zertarako gehiengoak mantentzeko. Bestela ez gara gehiengoa. Eta herri batek, edo herri baten erabakitzeko eskubideen aldarriak ez badu gehiengoa mantentzen, eskubide izatetik aldarrikapen izatera pasatzen.